Gaur, maiatzaren 16an, Unibertsitateaz kanpoko hezkuntza publikoko irakasle, heziketa bereziko langile, sukaldari eta garbitzaileak eta aurreskoletako hezitzaile eta langileak gehiengo sindikala greba egitera deitu gaitu. Gaur, maiatzaren 16an, eta gure lana eta eskaintzen dugun zerbitzua ahalik eta ongien egin nahi dugun bitartean, hezkuntza sisteman inbertitzen den Europako bataz bestekotik oso urrun dago. Langileo, behin-behinekotasunaren bataz bestekoa, 140 da. Geretan dugun ikasle kopuru handiegia da dituzten beharrei modu egokian erantzun ahal izateko. Arrazoiren batengatik ez bagaude, gu ordezkatuko gaituen pertsona, 6. egun arte ez da etorriko. Gaixoi bagaude, 175 soil jasotzen dugu lehen 3 egunetan. Gure soldatek azken 5 urtetan, 400 € murrizketa izan dute. Gaur, maiatzaren 16an, Ondarroako 2. hezkuntzako langileok protestatzeko eguna dela erabaki dugu. Etorkizun eraikitzeko zutabe nagusia den hezkuntza sisteman ezinbestekoa diren hobekuntzak aldarrikatzeko eguna dela erabaki dugu. Eta gaur, maiatzaren 16an, gure haserrea eta egonezina adierazteko modua lanera etortzea dela erabaki dugu. Beltzez, gure aldarrikapena soinean eramanez, ikasleen behar batzuei erantzuna ahal izateko poltsa sozial bat batuz, greba eginez gero galduko genukena batuz, eta bide berri bat hasteko borondatea adieraziz. Hezkuntza eraiki ahal izateko, gizartea modu justo eta solidarioan eraikitzeko, baldintza guztiak hobetu behar direlako.